Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Kaixo lagunok, zen modu zaudete. Ni hemen abil, etxeko instrumentuak probatzen. Auzokoak gelditu gara gaur festa bat egiteko, balkoitik, leiotik eta terrazetatik. Eta bakoitzak bere instrumentua jo behar du. Eta nik bastakit zein aukeratu. Edo kastañuelak, edo txilinak. Amonak esan dit puxika jotzeko. Ara, badakizue puxikek ere musika egiten dutela. Begira, puztu egingo dugu eta oraintxe probatuko dugu. Ara, asmatzen duzen zein abestiren. Haze sustoa. Eskerrik asko, begira, berriro agertu da. Badakizue, irria 60. aldean, ipuina dagoela, Marikalamren ipuinen, irakurriko duzue, nola egiten den musika puxikarekin, zuek ere etxeetan probatu eta egin kontzertu bat, balkoitik edo leiotik. Ongi ibili, musuak, eta bezarkadak guztiontzako.